koltsoi hori hartzen, ezin da nolabait forzatu rezola hortara, parkeri gabe, hori? Konpromisua mantentzen da, baina, desde luego, gure izango gaitza horre xo esan. Arrengo aman ez da jarriko horreien, hor poste bajarri ez du, gento ginean, eta markesinek ez da hor. Horre ebile itxura da egin. Erabilera asko daukatenek, markesina daukate, eta erabilera gutxiago daukatenek, mucho jendea, eta guri da razoia. Eta, gustatuko litzeuke bosteun guztietan markesina bakatzea, eta beste batzutan erabiltzea, baina dirunen abera. Euskal Tren. Beltoki berria egiten du, eta kriston zulo egiten du, beste aldea pasatzen du. Eta hor dara, argiak, korrentea gara. Ez dakit, urte bat edo gaitu. Hor behar, jarri dute, kriston dorra. Eta dorra provisionala betirako. Eta lan egiak egiteko, kriston eskala eta ez dakit zer zulo egin zuten muro nolabenen, dana postkauta utxetak, eta inorretu zer eskartzen, eta galdetzen, eta errazen. Nik esaten dut. Zeinek kontrolatzen du, horiek egiten dut. Obra, nahiz eta Donosti Barron egin, enkargatu bat dimo, Eusko Jaurlaritzak, beste enpresa bati, komplikatu gara. Baina, nik uste, gure aldetik exigitzia hori egitea, ez dagoela problema. Problema da, ez da lapuk egindako obra bat. Gero izan zen denengo osoa, oso konpostamuna jarritzen da, eredugarria, erabilaren moduan, etorri da jendea eman leputatik, funtzionamendua uste dut perfektua izan duela, baina, klaro, horrek funtzionamendu honak eta perfektu izatea pega dauka. Jendeari goba sartzen zaio, joder, guk ere nahi dugu. Gure askoa da aurten hiru konposune eraikitzea. Daukagu aurreko hiru konposunentzako, eta hiru horien artean dago Añorgan berri beste bat eraikitzea. Bulebarizazioaren inguruan ez da hasi, lehengo urtean ere bazegon aurrekontutan diru bat erabili ez dana. Orduan, dirua eukitzeaz gain, diru hori ere erabili egin behar da. Aurrekontu oso garrantzitsua da, prestatu egin behar da, baina gero diru hori ere erabili egin beharra dago. Urtarrilako ere, konpromesua zegon, Añorgatxikiko rotonda, borobilean izteko, eta erdiko bideak kentzeko urtarrila pasada, otsaila pasada, eta bueno, garrantzitsuak dira, pauso garrantzitsuak dira usuari aldaketa handia egiten diotenak eta egin behar dirala. Ez planteatu bakarri, eta egin. Danok unatuta dugu egin behar dagoela, danok unatzen dugu eskustatzatu dugula, eta nire ustez, aurten proiektu egiten egin. Zartzen bazea, Donostiko webgunean, atingozu, zentimo zertak gastatuan eta zertan gastatzeko asmoa dago urte horretan. Incluso, ze proposamena zehor eta ze aldaketa izan dira, akordio eta gero. Eta gero aldaketa bat dago, azalduko. Eskola zaren inguruan, baloratu gara. Zere arabera baloratuko da, zer baldintza haude prozesu bat hartzea emateko. Eragileak antolatzea eta erabakitzea zer egin nahi zenuten eskolakintzatik. Bazeuden helburu bat baino gehiago. Orduan uste erantzunaren inguruko abiapuntua hori zara. Antolatu zaitezten zuen jakiteko zer nahi dugun egin, zer egin nahi dan eskolazkarran. Eta hortik aurrera udala. Sustatu hartu horren bidea, partaidetza prozesu baten bitartez. Zuzen da, proposamen horietakoan, apirilean eta maiatzean aukera egon baitekena aldatzeko, eta proposatzeko auzo elkarten eta bizilagunen artean. Negon bitan, apirilea eta maiatzeko biletan parte hartzea, eta proposamen hori elaboratzea eta konpartitzea bizilagunen.